Eguerdion Euskal Herria, hemen gaude, Biteli eta Iturrieta, eta Biteli, bueno, astearteri ekiteko prest. Gure astearte personala, partikularra, eta badakizu asteartetan edozein errezeta ekartzen dugu gaur, nire gaurko lehen errezeta, Katalunia aldera jungo gara, eta handik, horako sapo, otarrenska eta txirla ajipebre bat egingo du. Izen alrebesak ebiltzen da, marmitakoa deitu beharrean errezeta honi, sapo, txirla eta otarrenska marmitakoa ajipebre. Bueno, han berdin esango dago, eta aijipebrea, bada oso plater tipiko, nik pentsatzen aurkeztu inbizabela gaur dugu partaide berria. Zein da partaide berria? Biteli, Iturrieta eta kriston sapo hori. Aurpegisa badauka guria, baina ondixagoa, beraz, 3 gara. Patri, gure etxeko errezetak gaur dira batzutan juteza eta eskatzen dituzu marmitakoa eta patata pila bat eta egaluzerik ez. Gurea generoa izango du. Eta patata batzuk ere. Baina bai, zer jan izango eta zer sustantzia eman baita ere. Hau lehen erzeta, Biteli, zurea, kuskusa ikusi dut urtik, orduan ez da Arabiar aldera jungo garen, Bai, baina, itxaski munduan geratzen naz, gamboi batzuk bai ekarri ditut, eta ingot, brokolia, kuskusa eta gamboiak. Nasketa bitxi bat. Oso, ondo. Katalunia aldetik, herrialde katalanetatik sopa hau, Arabiarretatik beste sopa kutixi bat. Kutixi, ez? Kutixi elegante hori eta lehen errezeta horrela da. Sapoaren burua otarrensken ezurrak lapiko batean zubizian gorritu eta jarraian barazkia bota, 2 buelta eman, urarekin busti eta 25 minutuz egosten utziko du. Salda hori iragazi eta murrizten utziko du. Bitartean, beste lapiko batean olio txorrotada bat, almendrak eta gure baratxuria bertan gorritu, hauek atera ingo ditugu eta piperrautza gorrituko du hor, tomate konzentratu botako dugu eta patatak raskatu batzuk. Buelta batzuk eman eta saldarekin bustiko dugu. Patatak egiten diren bitartean, sapoa xerratan moztuko dugu, ezur eta guzti, eta patatak egin daudenean, sapoa gehituko dugu lehenengo, gero txirlak, pikada bat egingo dugu, eta pikada hori otarrenskekin batera sartu, eta 3 minutuan preste ongo zen gure gaurko lehen erzeta. Ogia sopakoa ekarri dut, ikusiko dut, ze patatakin naniko lo dituko da, beraiek esaten dute sopakoa, xerra ogi zarbat xerratan lo ditzeko, eta hori, ikusiko dugu, nola bota ez. Argi dagoena, lehenengo, esan. Sopako ogia izateko nahiko argisa. Bai, baina lehorra da barrutik, Bai, hau temperatura baxuan, hori azkenean da sopakoa, segun ze temperaturan, berez lehen sopakoa zan, labea egurrik esan sartzen, itzaltzen usten zan bitartean, ogia ore hau sartzen zan, eta usten zanan bera bakarrik, egiten, temperatura jeitsi zanean. Baina, aurre egun egia da, sopako oso iunak ikusten dira batzuk, eta honek, labea neko hotza egongo zan. Baina, hoxe erabiliko. Esan dakoa, zu bizian, jarriko lapiko bat, eta hemen ingo duna, berotzen, otarrizken buruak hemen dauzkat, batzuk garbitu diot, eta sapoaren burua. Moztuko diot, eta gorritu, eta porrua, tipula, arsenario eta perrexil pixka botako diot. Baina, apioa nahi izan ezkero, beste edozer, bakizu, salda bat inbehar du. Fumeta, alegia. Ondo. Eta lehen esadozu, plateran izena, alipebrea dela. Alipebrea dator bi hitzetatik, alde batetik ali berakatza, eta pebre pipera dutza. Orduan, bi osagai ditun saltza hau, dauka, nagusi bezala, edo protagonista bezala. Eta hasieran saltzan izena basan bakarrik, baina gaur egun bai deitzen jako platerai. Hau da, izaten da olako gixatu bat, patatakin, arrainakin, normalian, izaten da aingirana, lehena holan, famatuena edo, baina gaur egun beste arrain batzukin eitzen da, eta arrain horrein tartien, itxasapoan abe bai, bada holan gustatzen daretareko bat. Hemen, azkenean, marmitakoankin bezala, berez egaluzia izango zen, oikoena, baina izokinana berdelanak aldituzu, tofuaren hain izan dugu baita ere, eta aukera, bakoitza bere gustora, poltsikora, merkatuen aurkitzen duen arabera, ez? Eta ointxe poltsikoa ipatzen dozu nontan, berez ezaten da sortu zala Katarrojako portuan, bertan aingirak eta pila bat egoten zielako, eta, bertako arrantzaliak txiruak zienez,
bueno, bertako lan itxasuan pila bat zeusen zaingirak, horrek hartu, eta gero lurrian aurkitzen zabenakin, patata batzukin da porru batzukin da, horrekin itxen zabiela. Tripa betetzeko nahikoa. Hori da, garai baten, hori, bueno, zehose holan xumia zan gauza bat, eta gaur egun luxuzko plater bat. Bai. Beraz, hori bai, bueno, desente aldatzen da. Hemen ez da, langosta bat bota, ero gukingo du moduan, bueno, sapoarekin ere, hangi, itxasengira ipatu zonuntan, ez da merke, itxasengira ere, nik arrain sopa iten duanen etxean, itxasengira erabiltzen dut, gustatzen bere burua eta hori, eta presio aldetik, eta gero, bueno, ezurra dauzka, eta ez da, eta nik aukeran umentzako ere txerako bada, sapoa gustora jaten du. Ez da, osat, erosua jateko, eta egia da, gaur egun bera, aurkitzeko, bueno, saiagoa izaten dela edo, eta bai, egisa da, itxasazte egitetakoak izaten ziela, izaten dira, normalian. Guk hemen, pakit ez dala, bueno, bardina, baina txikisa hauetan, hemen lehen behai, aukitzen gehien lehen angulak, eta, bueno, Valentziako gizon batek, aldizkari baten, esan zauen, zelako lotza horrek jatia. Euskal Sukaldaritza. Euskal Sukaldaritza, zala, izan biko zala, Euskal Sukaldaritzan lotza angulak jatia. Eta lotza da azkenean, egisa da, iragarki asko indiela, horrek, arrain txikisak ez jatianak, itxoitxi apurtxo bat, ondixoak izan arte, horrek bizi irauten dagoelako, espezia eta, bueno, naturarekiko bai, askoz beho nagoa dela, ez? Beti gabiz hori, arrain txikitsuak ez dira jate, baina, gero angulak. Baitu, baina, ez nizun, legunean, leguazten komentatu zin, nizun gu hor gaude talde batean, guazepeko talde batean, hainbat sukaldari, eta batek idatzi zuen, aizue, dauzkatemen atzerritar batzuk, nahi dutela angula probatu nahi dituzte, norbaitek badauzka kartan ero, eta inok ezion erantzun. Ez da, gero pribatutik gero norbaitek erantzun zion, baina kontua da, inok eziola erantzun, eta, bueno, hori izan dagoa, ez? Gaur egun badakigu angulen egoera, bueno, eta tarte aingirak gero, noski, nola dagoen, eta, bueno, hemen aipatu izan dugu, ziurrenik biharko egunean ero, ez dakit, debekatzen ero bukatuko da, ero. Bueno, baina beti aukiko dugu, platera huitxeko aukeria, ze alipebrea, itxasaingirak egin biharrean, betu, gaur aukera politxa itxas zapoarekin. Bueno, Patri, hemen, ikusi ditu, zu bizi-bizian, kea botatzen, atzo olioaren puntuak, ke puntuak eta aipatzen genituen, gaur iritsi gara, 200 gradutara, eta hemen bota ditu lehenko otarraizken buru eta gorputzak, zapoaren burua, barazki ezberdinak, hemen karamelizatzen ari da, ardo pixkat ere botal geniok hemen, eta oin, urrotza, eta honek esan dakoa, 25 minutuz, hemen, irakiten izango dugu, eta gero iragazi ingo dugu, eta salda hori pixkat irakiten eukingo dugu kontzentratzeko. Zapore, bueno, sakona izan dezan, itxasokua. Ontxe, konzentrazioa eta aipatu dozunean... Ez, biteli, ez. A ber, alezek zer esan dule. Enauen txistia bota bire. Bale, oso ondo, bale, jarraitu bezan. Baina, ontxe ja jarten garela, da. Claro, ez que etxekuek entzun dabe txistia eta txistia nahi dago jakitia zein dan. Aha. Bera botaten du, Niri... Baina nik ez dut idatzi, Erruak julen golosabel. Karo, hori deitzen zaio, baloia kanpora botatzia. Bueno, txak. Zigor. Bota. Baldakizu munduan existitzen den tomaterik adimentsuena zein den? Ideaik ez, zein da? Tomate konzentratua! Ala, ze ona! Ja. Juleni, ez da hit, hor goran, ze gidoilarikin gehiago egoten da? Bueno, zigor jarraituko berrezetiakin, nik uste dut. Baina bai, bueno, egia da, guk txorienen, hemen, behin baino gehixautan, txiste berdina igual, egin jogu tomate konzentratua erabili dugunean. Hau, normalian, ikusiko zuegolan, oditxo txikixetan, potetxo txikixetan, eta hori da, tomatea, baina oso murriztuta. Salda honekin egin bidogun berdina, baina tomatiakin. Orduan, urdanak galdu itxen dau, eta geratzen dana da, tomatean zaporea oso kontzentratua. Eta hori sartzen da, orduan, hori itxen da, arroz baten dako, sopa baten dako, da, tomate zapore pila bat emon, baina denbora be murriztia. Azkenean, horrenko jarakada bat, eta listo. Paella baterako, erolako edozein gixatutan da erabiltzeko, bikain juten dan zerbait. Hori da. Eta, eskuragarri izaten duguna, guk egin beharrean hori dana.
Aili pebre esan duzu. Aili, 6 aili atal. Oso, no? 6. Hauek ingo dituna olioa txorrotat, eta bizango da gero, ingo duna da, motraioan sartuko dugu, eta almendra batzuekin batera, oin, zu ez bizian. Ertainean, utziko du gorritzen, buelta batzuk ematen, eta horri, gero ataka du, talapiko hontan bertan botako du, pebre. Piperrautza. Eta tomate konzentratua. Hauek, buelta batzuk eman, eta ero, hemen daukagun saldarekin bustiko ditu. Bai, tomate kontzentratua normalian izaten da koiarakada bat tomate kontzentratu, izaten da baileiokide 5 koiarakada tomate saltxakin. Neuri hori da, gutxe gora era. Hori da, eta gero egisa da, normalian niri erosuen pentsatagaten da odian erostea, ze holan erabili aldozu nahi dozun beste, gero tapoia itxi eta oskaioan gorde. Ze batzutan potuetan etorten da, baina behin zabaltze dozunetik 5 egunetara ja txartu jarten da. Zein esaten zuri, hortzetako jaboi etortzen den, pasta etortzen den, sistema berdina, bai, horrek godixako lan, bai, horrek, behitu, adibiderik onena jarri oso. Beraz, horrek onena pentsatzen gaz, ze bestia bai edia izango ziren potuak, ez dakit, ilarrak eta saltzen dituzten horre poto txikixetan, horreitan, zabaltze dozunean, batzutan lizunata agertzen die, bestela izostu. Hau da, koiarakada bat erabili, eta bestia be, izostu, ze, ondo desizosten da, eta esan dakoa, kosinatzen hobeto kontzentratuko gara hau erabiltzen? Ez. Ez. Baina, egia da, denbora aurreztuko dozula, eta denbora sukaldian, bada puntu bat. Eta zapore, eta egia da, zapore kontzentratu emango diola. Almendra gordinak, kasu honetan, izaten baituzue txigortuak, gatzik gabekoak, txigortuak ez dizue pauso egin behar, baizik eta ja motraioa sartuko genituzke. Eta esan dago, ogi akarri digun, ez? Pusketatzu sartuko ditut. Eta gero, hau salda egiten da bitartean, patatak kraskatzen jongo gara, porro salda bat ingo genuen, leka patata batzuk ingo genitun moduan. Ataletan, batzuk handia, batzuk, ikuste ditu batzuk, toki batzuetan da. Oago, patata kraskatu handiak eta izan behar nire eritzi. Ni etxean alame birrintzeko naiz beti, baina tamaino hori aguan sartzeko moduko izan behar. Ez da ibili behar koiararekin mosten. Naiz eta nik, esate izute, nik leka patata, porro patatak eta dena, patatak beti txikitako diturak, Bai. Izaten da. Alatabe, hemen txe kosinatzia, honek intxaurrak edo almendrak edo kosina behizuna olixotan edo txigortu egia erostia, ez da berdina ze olixo bai berakatzakin da emangotza beste zapore. Hori bai, noske. Patatan tamainua aipatxu dozun oentan, lehengunean nirama egon zen eguneko menu bat jaten Durangon. Bai? Zen niramak laguna dauzka mungian, eta orduan batzutan erdibidean geratzen dit, eta batzutan Durangon, ero da, bata ez joatierren arrasteraino, da bestia mungiaraino. Lehengunean zan, kuadriako baten urte betetze eta garra joan ziren. Eta esagoztan, bizitzan probadutenik, eguneko menu txarrena. Berak ez zaudela enkargo, lagun batek enkargo esaera, eta ontsa aipatu zula patatak, eskatu zabiela, patatak zeukan plater bat, eta izan zila patata frikitua biharrien edo gixatuak egosixak, eta gaina olako satitzarrak, detalle barik. Hori, amari izan bitzu urrengoan. Karo, abisatzia. Niri galdetu dira zuzuk, eta ni, ez da, arrasatera jute manez, zuri deituko nizun, amari galdetze gero, oinatira junez gero, baina. Bai, eta nik esan otzan jota, zelatan nan. Eta lagun batek, ez dakize, eta askotan hori pasatzen da. Ze gero interneten sartu ginen, hori iritzixak eta irakurtzen, eta iritzixak benetan, ez zaukara txarrak, baina niramak ez haustan, behitu, eskatu zauela, pasta entxalada, eta pasta entxalada zan, letxuga, pasta eta arrautza egosi bat. Ez egaluzia ez holan ez dakit, ospinolio bat, bai. Horako simple-simplia eta txar-txarratanik esatzen. Interneten ez da usolan iritzixak betxarrak. Eta hori askotan izaten da. Nik nahi xadot fidatzia. Hori, Durangora banoia, zigorra ditxukotzat. Astigarra gara joaten banaz, ditxukotzat gure taldekide Aitorri, Hernanikoa dela, eta berak gomendatu duzta. Edo Albertori deitukotzat. Eta holan, ez? Honena hori da. Ordizin, Estefiri. Hola xe, nik bauzkat holan. Leku bakoitzean kontaktuak. Bai, garrantzitsua da. Eta bai, nik nahi xadot holan galdetzia etxeko jendia edo lagunei, interneten irakurtzia baino gehiago, interneten asko be, iritzixak filtro egin bidea. Aipatu du behin baino gehiagotan, eta interneten agertzen den guztia, dana, espada, arrabatu behar dela lan pintzekin, ze hor, badakigu, aldeko
eritzi horiek eman alizean dituztela, beraien lagunak, ero beraiek, ez dakit zenbateko, ez? Hor badokate sisteman bat ikusteko norki da. Edo gero jendia daukan kriteriua, be. Zeni, askotan joaten ez igual lagunekin zehose jatera, eta hau da goxo-goxua eta nik, bueno. Bueno, hortan nik era ipatu nizun atzo, Patri, ni hortan ere, ni gaizki ju naizela toki baten gaizki jan, jo, ez dakit, eskuateko atzakin kontatu halko nuke. Bai, bueno, gaizki esateko esateko. Suerti aukidozu. Buah, baina, oso konformista naiz. Edo ondo aukeratu dozu, ze hortan bebai, bueno, niri egisa da, geroz eta gutxiago pasaten gatela holan lekutxar batera joan edo bat esatera gustau, ze normalian badakin nora noian. Hau da, gutxitan joaten naze etxetik kanpo baskaltzera eta noianian, naixadot nire dirua, guztia, leku hon baten orduan, hori galdetu itxen dut, lehen hau ikuste itxu gauzak, eta bueno, lagunen etxietara eta joaten naz. Orduan, hola xe. Porrua erabili oso, sal daiteko. Porrua dago hemen barruan, eta ja bor-bor jarri zaigo, hemen aparra botatzen hasi zaigo, orduan hartu, eta burduntzali batekin, gaineko aparra ukenduko diogu, eta esan dagoa, bakizue, fume bat egitekotan, asko jota, 20 minutu baino gehiago etzazu dutzi mesez, 25 minutukin nahikoa dauka, eta hemen, bueno, usaia ja botatzen digu, Bai. Eta fumetakin aldituzu baita, hotzetik hasita korritu gabe gukin ditugu moduan, garbi aldera eitera, olio gabe eta hori, bakarrik hemen barazki guztia jarri hotzetik, arraiakin, eta listo, baina, bueno, bitxadera, ero burduntzari batekin hemen gaineko apar hau kentzea, kalterik inoiz ez, hemen, eta, bueno, pixkanak hemen gorritzen nahi zaizkigu, ja, ganako hau atarako itot, eta ingo ituguna da, gero, motraiura pasa, platertxoa eta ataltzen maia zu, Patri mesedez, horrek atarako itotor, eta gero, ostuzen utziko ditu pixkat, eta gero motraiura, hau, listo. Hamen igual. Hortxe, nahikoa. Hamen txe. Bikain, eskerrik asko. Bai, porrua erabili oso hontan, zuk badakotzu trukorik porrua fresko erosteko, bakit, barnealdia begiratu bidala, ez? Baina, ze behitxu bida konkretuke? Nik trukoa daukat amari lapurtzea. Trukoa. Hortuan aukitzeitxu? Beti, gure hortuan beti, amak espaduzka izeban batek beti porrua daude. Urte guztian zer gure etxean porrua inoiz ezin da falta. Beraz, etxekoak izaten badia, edo behintzat fruta dendan eta, baserrikoak izaten dienak finauak izaten dira. Finaua, txikixaua, ez da imperfektua, horrek ez da luzeak eta holan saltzen dituzena moduan. Horrek luziak eta lodixak eta izaten dienak, horrek errisa aldetik eta gartzitzu, horrek kanpokoa dira. Hemengoa txikixaua da, finaua, okerraua izaten da, eta, bueno, nietzako zaporetxoa eta xamurraua jaten ere. Oso ondo. Gero ondo garbitzia, azkenean, hor lur artean eta ibiltzen die, normalian atabatzea itxusunean eta naiz eta zuk kanpotik garbi ikusi, barrukaldien eta, egoten da, logikoa dan bezala. Bai, hor ostean artean da, azkenean, berdea, atal berdean, azkenengo txuria bukatzen ari danetik, sartu labana, alde batetik, gurutzea, eta ero hori da sartu behar dana, holan txorrotan azpian, hor izatekotan hor. Ba, ni beti geruza bat kendu iten diot. Lehenengo geruza ni beti kendu iten diot. Ni bai oitxuria daukat, eta bestela bai esaten dago ura eta izotzetan sartzea holan denboraz uretan aukitzea. Gero, atalak bai ondo aprobetxatzea, guk beti danik hemen, beti izabili izan dugu, txurixa, kosinatzeko, berdiak, holan salda baten dako edo, baina lehenko gurean adibidez eta bilik hauen, ondo txikituta, holako plater, asiako platerrak eta arrozak eta holan gainetik jartzeko ikutu fresko bat emoteko. Adibidez, bai, aipatu dugu Javi Riberon jatetxian, porrua 8 testuratan itzen da biela, berez, ostoa bai, erabiltzen dala. Ez erabiltzeko bakarrik, batzutan izaten da, erdixo baino gehiago. Pesto bat nerrezeta aurkitu denik, baita porruaren berdearekin. Bitxu, aprobetxatu. Bai. Dana erabili alda. Berdia jatekua da baita, eta tipulinetan baita, tipulina erabili, eta gero berdia gaineko goikoa oso fresko da, eta guk hemen oitureik ez dago, baina herrialde asiarretan goiko berdia asko erabiltzen da, eta benetan fresko geratzen dela. Biteli, hau, ordu erdiz egosita eta gero murrizten utzitakoa, hor zure aldamenen daukasun, lapiko hortan daukagu. Jarriaz hor zutan, hau kanpora, hemen dago berdina indut, iragazi eta gero murrizten utzi du pixkat. Orduan, hemen ataraitut gure almendra,
paratxuria eta ogia. Botako una, piperrautza eta segituan tomatea, zebestela erreiten zaigu gure piperrautza. Orduan. Bai, eta garrantzitsua da hori. Ez erretzea mikazten dalako. Lehen esan duguna, salda bebai gehiagiz kozinatzea, mikaztasuna bebai hartzen dagoelako, eta porruakin berdina pasatzen da. Porruak gehi kozinatzen bozu bebai, segitxuan erreiten da. Olio eta matez ere, inizkero hori da. Mikatz eta puntua hartzen da, orduan, esako interesatzen, bakarrik garden egon arte. Eta, listo, holan, porruakin, ez hostie botatzeko lan ideiak kozinatzeko, nik klasikoa dela joaten nazela, geixen gustatzen gatena da. Ez da bitxizuaz bat, zenik ez negainik eta ez botatzen, baina porru krema pia gustatzen jat. Porru patata krema. Fina pentsetan jat, holan, porrua, patata, bakiz, simple-simplea dela, baina hori asko gustatzen jat. Bexamelan bebai botatzea holan porrua gurinetan erregositxa. Eta, hola xe, eta porru patatak betikoak. Nire asko, gustatzen zaizkit, hauek pobren zeinzuriak. Bai. Porrua hartu enborra bakarrik egozi, eta ospinoli batekin, maionesa pixkatekin, ero beraie bakarrik oliba olio txorrota batekin nolan egozita, iruditzen zait gauza zoragarria. Eta hori, merkien zainzuriak, pobren zainzuria ditze zaizkie. Bueno, hemen gorritu ditu pixkat patatak, ikusi zuen piperrautzarekin, gero bota dio tomate kontzentratua, eta orain, salda botako dio. Bai. Ez da, liarte, dena. Eta jungo gara, ingo duna da, bakarri falta zaizkigu honi gehitzea, sapoa, txirlak eta otarrizkak. Sapoa jungo da, xarratan moztuta. Hau da. Hau, ez da itxuen... Azurra eginta dana. Azur eta guzti, ze azurrak zaporea gainean ematen dio. Horrela hartu, eta botako dio honi gatza, hor plateran jarrita, eta presian gonuke, noiz, botako dio, hau, egaluzia modua marmitakoan. Patatak egin da daudenean, hor botako izkiu, txirlak eta hau, eta noski. Pipermina. Pipermina, tamainakua, ekusteko gero, zemen, gertatzen zaigu batzutan gero, arrantza nahi izaten dugu egitea. Pasako zazu hor, lehen gunea tarra pipermina hortutik? Hau darama hor, udatik. Udatik, pentsa, egin kalkuluak, lehen gunean juentzen hortura eta gure hortua, ontxe, itxura makala, esan geik ez. Bai, kamaran ezin da gertu. Ez. Portxo bat abandonatua, eta udan egon ziren piperren artean, badauz gorri pila bat, eta holaxe geratzen die, isanok jakingo zuela, ez, baina piper berdiak, Gernikako piperrak edo Ibarrako piperrak, eta usten baditzu zuen landarian, lehortzen eta denboraz, holan bihurtuko die, gorri. Nik inoiz ez dituta inbeste guztien, ze beti lehen hau hartu eta lehen hau jate ditu, baina. Gehien bat, landariak kendu iten dugulako, ze behar dugu baratza prestatzea, berriro zerbait. Ez dakit atoren urtean jarrikoten neguko baratza, Ez? Ez que, birroman esku bakarrik jaixo jat. Dana hil jate, gisa kasua hondidik ez dotzatela ingero eskontzakin, estipidaiakin, da. Karo, kulpa beraiena. Baina, egia ez da oso emankorra izan hauten. Ni motraioan txikitzen hauek. Honek irakinin bardo. Bien bitartean, ez errez, utziko ditu patatako 20 minutu hemen irakiten, eta egin daudenean, etorriko gara sartzen. Zapoa, txirlak, eta azkenengo momentuan, gure otarrizkak, eta hemen, oin birrinduko dudan pikada. Hasiko nahi zoin birrintzen holan ezer gabe, eta gero hemengo ur pixkat, salda pixkat hartuko diot, eta horrekin lagunduko diogu, hau birrintzen. Ointxe atoz. Patate majango dugu, Patri. Hemen, zaten da moen, sustantzia asko, eta behar lan, sustantzia zer dago, asko daukau. Bale, bota ditut, ja patatak egin da zeudenean, hemen, sapoa eta txirlak. Oin, gatza botako diogu, gure otarrizkei, eta hau ere, pixkan nazue. Hori da, kendu esun piperminak. Piperminak kendu indo, ze probatu dut, eta zeukan dinamita. Eta ni, gustatzen zait, gaineko olioa hartu, eta burdultzariakin, gaineko soberan daukagun oli hori kentzea ni gustatzen zait. Neko adriago esate dute, sustantzi guztia hor da hola. Ni alde hortatik, ez naiz hain aldekoa.
Orduan, hauek, hemen, eta ero pikada botako dut, beste 3 minutuko irakinaldi bat, eta badaude. Oso ondo. Ba, esautzun dik, ni hortuan enazela oso trebia. Vale. Baina, trebia haua izango banitz, badau, Gipuzkoako Foru Aldundiak atara ditxun, diru laguntza batzuk, laguntza ematen da biela, baserrixan olan lanak hasten eitzeko. Hor animatzeko, jende gaztia animatzeko. Baserritarren 78% da 50 urtetik gora. Orduan, jende gaztia eta hurbiltzeko, badiz, diru laguntzak emoten, orduan, indabe programa deitzen dela, baserritar misto profesionala, eta zu gaukitzen badituzu, 18 eta 55 urte bitartian, daukotzu aukera bat, zure lan ordutik, 50% kentzia hau da murriztia, vale. Osa, erdi... Jornada erdi batean. Jornada erdixan edo, lan etxia. Eta emote dotzue, 60.000 euroko diru laguntza. Bai. Beste jornada erdi hori, erabiltzen bozu, baserri lanetan. Abeitu. Beraz, norbaitzen nahi da dau, proiektua edo proiektu bat sortzia, baina igual zerotik ez hastia. Bai, ez daki argi bere proiektu hori, 100% atarako da, espada lana gure edo. Hor rustia eta ez froga moduan. Hori da, noia ez dakit, esatera noia, ardi batzuk erostera, baina, ikusteko, gutxinaka, proiektua bizi daun leiken, ero ez. Edo, ez dakit, marmelada batzuk egingo, konserva txikitxo bat. Olako zehoz eta hori aldo zuin, zure denbora edo lanan denboran 150 Beraz, zuk pentsako zu, da jendia animauko da, programa aurrera atara zanean, lehengo hastean, zeuzkan, 80 pertsona holan, urbildu ziren, informazio eske, da diru laguntzan bila, beraz, ematen dau zorionez badauela hor interesa, behintzat. Eta hor, aurkeztu beharko dute proiektu bat, Beitu, baina asmoa da, hau montatzea ez dakit, ardiekin lan eitea, behiekin eo berdi zait, baina, era berean, bitu, gustatzen. Politxara, beraz, ia proiektu lan gehiago ikusten ditugun. Vale, hemen, otarraizka bota ditugu, gero, gure pikada hau, eta horrek eman dio gorputza, eta listo, irakinaldi bat, gatz puntuan probatu, beti zerbait maira atara baino lehenago, gatz puntua, eta kontutan izan txirla bota bizkigula, orduan, lehenago ez jarri, gatz puntua beti, txirlen ondoren mesedez. Eta hau, badago, itzalduko du, eta plater zapal batean, Zakona, katilua, nahi duzuna, Patri, haundia barko dugu. Ez dakit, hemen dauzkagun... Hau daukat. Ekusio bat ekusiko hemen, ez? Bai. Orduan, zena zen, sapo otarrenizka txirlak. Sapo otarrenizka txirlak eta patata bi. Patatak ere badauzkagu, daneti daukagu, lasai, hemen... Zona. Txak. Eta hau da, guk parrandan gaztetan atatze ginenean beti udarekin lotuta zegoenez, marmitakoa jaten gendu. Hori bagenukan oitura, Juantxu jatetxera eta marmitakoa jan. Eta horrek, oinarri hon bat ematen dizu, gero zer nahi parranda botatzeko. Hau ere antzeko izango. Hau da, gure sapo otarrainzka eta txirla alipe berrea. Hau, txiko gorre iskinatean. Eta goiararekin. Eta hau janda, egia esan, hau bai dala plater bakarra. Nire salda probako. Bero da, Segona, eta ze pikante. Bai, pizkat, ni iruditu zait, Ken diti ba espada. Oso goxua, benetan. Nego zo terrezta hau, kopixan ditu da. Hau, nola da hori, arroz itxua nahi izan eskero egitea, txirlak ireki aparte, hola beste lapiko batean, haragia gatzara, sapoa ere ezurgabe ataletan, eta orduan dana mukauan jatekoa baina, txikuak zerbaitetako dauzkago, erabilitzagun. Salda pia guztu gaten. Eskerrik asko. Ziur, zure ere, ez talatzean geratuko. Antxeko zekau? Nik bi osagai euskatolan zurekin,
berdinak edo isa berdinak aldienak izan, fumeta baukat, eta dauzkat, ganboiak edo otarrenxak izan ikinek, almendra. Beste dana, desberdin aldera, joan gara. Eta zeizen izan, ez dela deituko digoni? Kuskusa, brokolia eta otarrenxak, eta holan joango da. Kurria eta fumeta nahasi, 5 minutuz egosi, eta hori ingo kuskusakin hidratatu. Bestalde piper gorrixa tipula eta kuiatxoa erregosi. Brokolia robot baten txikituko eta kuskusakin batera barazki gorrituei gehitxu. Minutu pare baten salteatu eta gero almendra txigortu eta ganboiekin zerbitzatu. Bukatzeko limoi birindura putxo bat botako tzau. Orduan hau, azkenean, bada India eta Arabiar herriak nolako fusio bat. Zuk esaten badozu? Kuskusa, kurria daukagu, itxasua, mendia, dana sartu dugu. Zuk, zuri behar zaitxo saltzaile bezala, Ni txarrana saltzen. Euskaldunak orokorrian oso txarra gara saltzen. Ondo ikusten zaitxo nik baina. Asko ikasi behar dugu gure bizilaguna, eta ondokoak horre Europa aldera juten bada, Frantziara juten zara, Pirineotan ezein toki, eta hanka bat zapaltzea reina kobratu egiten dizut, eta ez daki nungo harria hemen egon zan, ez daki zer da, tron, Hortan, eta janarian, da bitu, frantzesak saltzen oso zona dira. Ikasien biko burtxo bat, eta errezetak egia da, ikutu indiarrak hementxe, kurria fumetakin, berotzen jarriko, gero kuskusa, holan Arabia aldera, Hementxe pisto bat egingotzolako. Barazki batzuk, euskal. Hori hau, gaina, ikurriñana, gorrixa, berdia eta txurixa. Saltzen behar duena da, nik artikulu bat irakurri dut hor, interneten ibili nintzen, eta brokoliaren inguruan da. Ikusten da pertsona horrek idatzi duena brokoli ez duela gehiegi maite. Zeba, jartzen dago oso txarto. Bajatzen du, zaporerik ez du, aspergarria da, fantasiarik gabea, Betan heiterra da, Bai, barazki berdinetaz hitzeiten ari gara, brokoliak ez daukala zapore. Ja, justo gainera badauka nortasuna eta zapore fuertea. Bai, eta bera, gomendiok ematen ditu, errezeta batzuetan nola prestatu, eta pixkat badoa, ez? Guk legunean hemen ingen duen brokolia baratxuri saltzarekin. Holako, jartzen dituen hainbat eta hainbat gomendio, danak dira brokolia jateko, holako ospinolio batekin, lagungarri moduan, zaporea altzatzeko, ero berak ez dakit zaporea altzatzeko, ero estaltzeko. Ze berari ikusitan nundi duan, gehiago da, nik, zena dizuzatia, emakumezkoa da idazten duena, brokolia niretzako nortasuna badu, zaporea badu, hainbat eta hainbat errezetatan inalda, eta argi dago, hor nutrizionalki begiratuta esaten dute, hobeto dela, labean lurrunetan egozita, ero salteatuta jatea, gutxio galtzen duelako, egozita jatea baino, eta egozita egiten badu guk egin genuen moduan lengunean. 3 minutukin neikua da, bos asko jota, ez dugu behar, orokorrean barazkiekin, ez ditu behar horre egozita, garai batean egiten ziren moduan, barazki bakoitza bere testura badauka, eta egia da, asko egozten baitugu, testura galduko dute eta zaporea ere galtzen dute. Eta ez dugu jartzen eze frijitzia egin? Ze frijitu eta egoxua geratzen da. Bai, salteatuta jartzen du gehiago. Azkenean direnalea, zu bizian lurrunetan iten badugu, eukiten badugu lurrunetan ordu erdi egozten ere, horre ere sustantzi gutxi geratuko zaigu. Azpian tanta jungo dira bera, eta, brokolia intzazuen nahi duzuen. Gustoko eran, prestatu zazu etxian, eta nik guk etxean labean egiten dugu, tempuran behan izan dut oso goxua dela, tempuran egia esan, ia lan nahi gustatzen zizkiu, olako gauzak. Pastan be, bai, hemen txorien behin nikin nauen, brokolia eta antxoa pastakin oso goxua. Errezeta italiar hori ikusi dauganik, eta oso itxura makarre integralak eta erabilita. Eta egia da, brokolia espajatzu gustatzen, igual txarto da esatia baina gol, pertsona horrei, aurkitzu bitxuzu, brokolia disimulatzeko edo errezetak. Adibidez, zukin zinura dengo gunean bebai, olako soja saltza eta berakatzakin, egia da, ez dala brokoli bat lurrunetan lolan jatia bezala. Berak saltzen dizkigun, guk etxean lurrunetan egoziten dugu, baina gero hartzen du baratxuriakin, naudai azpikoarekin, eta oleako olio errea botatzen dio gainetik, beti laguntzen duela, eta hori, egiten diet, barazki pila batei, eta hori izan da, betiko sukaldaritzako klasiko handi bat, Euskal Herrian baratxuria gustatzen zaigulako, eta urdai azpiko aldamenean badauka, are eta gehiago. Orduan, horrek ikutu bat emango dio, baina ez du iskutatuko ospinolio batek bezala bere zaporea.
Bueno, eta bestelakoa, ez pasaizu gustatzen, ez jan. Beste, gauza pila dauzkago, kontua da gure laguna, gure lankidea, partai dezala emakumenekin, eta uneko, esaten zuen, baiezkoa berarako honek idazten zuenak. Pasako lehen, behintzat, taldekidat, brokolian bebai, heiterra zala, baina, bi astetan errepikatu izan dau brokolia erostia da txorieneko errezetak itxia, beraz. Zaten du, zenbat, ez dakizu zenbat min egiten ari zaeten, hainbat familietan Euskal Herrian zuek, jentea telebistan ikusten du zerbait, eta gero, en fin. Hortako iten dugu lan bebai, ez? Bai. Eta, oin, gomendio behiu, legunean, isostuen kontuan da jendeak askotan galdetzen dibe baita, ez? Bai. Isostuak osasuntxua dira? Bai, noski. Gaur egon. Hombre, isostuak eta isostua da, badau, txokolate isoski bat olan eundan lau pila ditxunak, eta hilar batzuk. Bai, kontua da hori da. Ultraprozesatuak isostuak dira baita. Badaude nuggets, kroketak, makiltxoak, oiaskonan makiltxoak arraianak, eta horrek ez. Horrek isostuen atalean daude, hoiek ez dira. Ni noa, azkenean, barazki eta arrain, honek ultra isostuak direnak, gainera bitu, alemunean, nire lagun batek, makai haua ez da izen bat erosi zuen, 10 kiloko paketa komen dira, itxasuan bertan, isosten omentutenak. Hau da, dira, itxasontzi, gehiago fabrika esango nuke, handi batzuk, itxasoan daudela, eta arrantzatutakoa momentuan bertan, zaretik bera doa, hanbeian lantalde badau, zeintzuk hartu, solomoak mosten dituzten, kajatan jarri, eta segituan, isostu egiten dituzten askar. Orduan, azkenean, kakotxartean, hori baino freskoa horik, ia ez dago. Freskoagoa da, noski, harrapatu berria, eta zure arrandegian erosten duzuna. Baina bestela, hori baino freskoagorik ez dago. Eta nik lehengunean ikusi nauen, horako kontserbatan eta saltza dituzten barazkixetan eta, bebai, izaten da bela. Aukera freskoena da, barazki edo arraina freskoa. Baina, bigarren aukerarik onena, gu gara. Isostia, ez? Azkenean, hori, pasadie, 4-5 ordu. Hementxe, irakiten auki dugu salda. Ja, bero dau, eta utziko dugu kuskusa hidratatzen. Beraz, txoino, emango zat. Buelta paretxo bat, eta badaukat traputxo bat, edo, bueno, bestela. Plater bat, bai. A ver, txapela. Epi. Gabitzen da, hori dio. Epi. Vale. Orduan, hori, Patrik esaten duena, hemen, Nafarroan badauzkagu barazki enpresa oso potenteak, zeintzuk, hori, ordu gutxiren tartean, sasoiko produktu bat hartu, eta garbituta, ataletan moztuta, eta izostuta daukau. Gero, garrantzitsua ere, nola erabiltzen diren hoiek, ze batzuk egiten dute hartu, eta barazkiak, ez da, leka batzuk, ero menestra bat, ero izostua, hori desizosten usten dute, eta ero erabiltzen dute. Ez. Izostutakoa, ura irakiten, gaina normalen paketea berak esaten dizue, kartzen dizu nola inbar da. Orduan, hortik ura irakiten, eta zeitun, bertara botatzea. Bai. Zein baruzo hor, Patri? Deitzen dana normalian, bai. Brokoli kuskusa. Kuskus faltzua, alegia. Kuskus faltzua. Eta ez duena ber, kozinatzerik, hori gordinak bera, txiki-txiki Gordina be, jendeak hartzen da, barata dugu bebai, salteatu ingo dugu, baina berez ez da bihar, eta bai, askotan igual, irakurri jozue, edo entzun dozue, azalore, arroza, brokoli, kuskusa eta olakoak. Bakarri dira robotakin, txikitutakoak. Osa, usta ez brokolia, ez arroza. Bai, da matea horrelako, ez importa txikina bai, ze hau, esango estazu, zer ikusi haukan, lehen kozin hauko... Ostra, oin, galdu inaiz. Hau da, kuskusa ez duzu hemen hidratatzen jarri? Hau zesa? Magia. Eta, hau, egia da, jendeak, holan, hartzen dauela, gordinik, bai, errezta batzuk ikusi ditut, nik ez ditxo probau, kuskusa eta brokolia entxalada, orduan, holan, fin moztuta, eta gero, ospinolio batekin, eitzen dara, nik beti naixaut kozinatzea. Oso ondo. Beraz, bueno, mentxe, salteatuko dugu. Hau, hidratatuta dauenien bebai, salteatuko dugu hementxe barruan, eta zelango ez denboraz. Bueno, emote eusku denbora. Berez, hau jarrikot zu bizian, eta hementxe, otarrainskak, hau soratuta bil. Ja. Eta hor, hori, ganboiak, otarrainskak, izate ditugun itxaskiak, barrura be. Eta hemen ere,
izostudan badauzkagu, itxaski pila badauzkagu, eta horiek bi aukera. Bueno, lehen indugune sopa batean nik gamba gero bota behar nizkioke, izostuta botako nizkioke, ero bestela, bueno, desizostu. Arraia, aragia eta hori, komeni da beti desizostea, baina oskailuan egin behar da. Mesedez, zerbait. Izoz gaiutik atara, 3-4 egun lehenago egin behar dugun zerbait, ze oskailuan polikiago joaten da, baina hori da egiteko modu egokia. Orduan, oskailuan gorde, eta hor desizozten danean, beti bakizue ura botako duela, eta gero beste galdera bat, askotan esan duen, desizoztu dan aragi bat, ez dala erabili oskailuan egonda, berriro izoztu alda, ze jendeak uste du horrek gero kalte ingo dizula jaten danean. Kalterik ez dizu egingo, hori izoztu aldozu, baina sustantzi pila galduko duz. Azkenean, zuk izozten duzunean aragi batero, arrai batero, hor zuntzak apurtzen dira. Zuntzoiek kristalakin, izotzaren kristalakin. Desizozten direnean, zuntzoietan ondan ura, kanpora doa, orduan sustantzie galtzen du. Berriro izozten badugu, berriro kristalak egiten dira, gaina etxeko izozgailua polikiago izozten du, okerragoa da, ze hauek besteak askar izozten dute, hori da garrantzitsua, eta gero, berriro desizoztean, oraindik salda guztia gehiago botako digo, orduan izango du, askoz sustantzi gutxia. Baina kalterik ez digu ingo txarra bihurtuko dala. Orduan, aukeran, oberena da, desizozten baduzu zerbait, kozinatu, intzazu errezeta, edo zein errezeta horrekin, desizuztu duzuen arrain horrekin ero, eta gero hori bai, izoztu aldozu, ostutzen denean. Eta hori izango zen, egokiena. Baita, horako badauz, interneten eta, liburutan eta gomendixuak, izoztiakin, ze jendia usten da, hori, igual, desizozten ditu, enzimera gainean... Labia da oso ona horretako, labe itzaldia. Labe itzaldia balio dizu danetate. Sartaia gordezetik, soberan geratu dan lasaina bertan gordetzeko, paia bat, lehatza arrautze estatuta induzula, lasai, labeak dauka sistema bat zeinek baita ostu iten duen. Danetarako balixo da? Ez, mesedez. Dena, kozinatuta gero, utzi pixkate peltzen, eta oskailuan. Aldan askarren ostu behar da. Oso garrantzitsua da, hor, azkenean, hor geratzen, somorrotxoak bizirik geratu aldi direna kozinatu ondoren, horre gustora goten dira, 30 eta 60 grautara oso gustora goten dira. Orduan, aldala, 60tik edo 100tik berdin zait, 30 grautara alden askarren ostu behar da. Itxuzi gore mentxaukau, kuskusa. Bale? Itxaso zaporearekin, itxaso zapore piat, eta kurrian abe bai? Hori da. Bale? Pila bat. Hau jarriko zut. Seira, beraz, ona goiez, dana gehitzera. Bale? Edo, olako... Bitelik, aurkoak, nahi dut esan. Hau, alipebrea baskari bakarra izan alda, eta hau, afari... Hau, afari bakarra, bai. Bakarra baita ere, ez? Nahi dut esan, fruta pisatxu batekin gero. Egia da, jendiak, bakitzuek kuskusa, azkenian, semola dala, hau da, pasta da. Pasta. Da, egia da, jendiak ez daukala oitxuria pasta eta afaltzeko. Ez dakit pixutxua dalako... Ja, hori nik esan izun, hemen. Eta denok pizza afaltzeko jaten du. Pizza bakarrik afarian sartzen du. Eta gero, zuk esaten du, arroza afaltzeko, hor hidrato pila. Ez nik ez dut esaten, jendiak... Jendiak esaten da, bela. Eta pizza bat zer da, eta gainean jendeari pizza esaten du, baur pizza baskaltzeko. Baskaltzeko? Pizza afaltzeko da. Bueno, vale, orduan arroza, gure etxean arroza afaldu aldugu, atzo pasta ensalada afaldu genuen, eta ino gara zoik, guk gozaltzeko bero urdai espiko egozi tortilla bat iten dugu guakamole pixkatekin hoki gainen. Kultura da, beti izaten duguna. Listo, ez? Platetxo bat, atako ez dazu bat, zapala. Listo, ez? Gauza, falta jat. Zein? Limoia, gero hori zerbitzatzerako garaian. Txuria, platera? Bai, hola bertan. Hau gero zerbitzatzerako garaian, hori. Limoi txorrota batekin, limoi olan birrindura purtxo batekin. Listo. Gure azkenean, plater kombinatua edo naste borrastea. Egia da, zaporiak... Ni etxean dana nastekoa naiz. Zaporiak funtzionatzen dagoela, Hemen saltotzau pisto bat. Kuiatxoa, pipergorria eta tipulakin. Tomatia falta izan jako. Fumeta, saltotzau, otarrainxka, kurria, limoia, brokolia. Eta ontsi ikusiko, zera geratzen dandana, kuskusa, brokoliarekin.
Jale. A ver, otan izan, a ver. Gamba gar. Gamboia. Ze, limoi pixka dezei ikutu ematen du, Oso, osoa. Medan freskua. Hori barraskixak. Pastakin, salteatuta, oso onak edatzen dela. Bai. Eta honekin lagunok, aste artea finikitatuta, arraroa da, finikitatuta esatea, baina alako baten esan dugu. Aste artea bukatzen da, bihar aste azkena betiko errezetak, eta zuek beti bezala, hemen izan gurekin. Bai. Agur. Bihar artea lagunok.